Bale, nik haukin eman minbizia 3 urtekin, oso txikia nintzela, bakaro nez asko gogoratzen hasierakoa, baina kontatu destatena. Ni hasi nintzen Bizkarreko minakin. 3 urteko ume txiki bat Bizkarreko minakin, joan ginen medikura bersesan eta ez zutela zer detektatzen. Eta, bueno, jarraitzen eban minakin eta berriz jun, eta pediatrak esaten, ez da hola ezer, izango direla zeloak. Zer nekan izpa nagusiago bat, 2 urte gehiagokoa, eta zeloak izango dira. Eta hortik denbora batera, derrepente, umia ezin da ibili. Geratu nintzen ezer sentitu gabe gerritik bera, ezin mugitu hankak, eta hor ja bai kriston sustua, medikura jun ginen gainean etian gana Bergarako pediatra sana, eta zan zeban, edo da ez dakize sindromea raro, edo minbizia izango da. Eta jun ginen zuzerian Donostira, probakin, efektibamente minbizia, nekan tumore bat bizkar ezurra zapaltzen, eta horregatxik ezin nintzen ibili eta ezin eban hankak sentitu, urgentziaz operatu, eta prozesu guztia. Bale, aztarna bezala, txikatrizak ditut, bai bizkarrian lehenengo operazio hortakoa, baina izan zen urgentziaz, imagina 3 urteko ume txiki bat. Karo, indakat bizkar goikaldea bakarri, baina momentu hortan zen superra handia, osea. Eta gero prozesu guztian, reservorioan txikatrizak eta dana, ditut. Eta bestela, geratu zenean nolan sekuela, ziren ezin nintzen ibili, así que indagero prozesu guztia indagero eta rehabilitatuta gero eta dana, oin aldot anlaiz ibili eta ez dut arrastratzen hankak, ixez. Imaginau, 3 urteko ume bat gaixorik, oso gaixorik, gainera izpa txiki batekin bai, ni baino nagusio bazan, baina 5 urte zitxun, 5 urteko ume batekin zaindu behar dana, klaro, malabarismoak egiten. Aitak lanpila bat egiten zeban, familia mantendu behar da berdin-berdin, amak behintzat hartu ahal izan zeban baja edo lana utzi, eta egoten zen ia euneko ama nerekin, laguntzen ziguten bai atxitxa eta mama bizizialako Donostin, eta egon behar nintzen pila bat denbora ospitalian, gero kimioterapia prozesu superluzia, behar nuen denbora guztien norbain erekin, orduan inguruko uki genuen eskerrak inguruan jende asko laguntzeko prest, eta familia sare potente bat, eta lagun sare potente bat bai, orduan, bueno. Claro, nire ama zuan obsesionauta, derrepente dakazu ume txiki bat, 3 urtekoa, txikia dela, baina, berez ja ibiltzen zen, eta ja basekan bere autonomia hori, eta derrepente berriz ezin da ibili, eta behar da laguntza edozein lekutera joateko. Eta nire amak zekan buruan oso argi, nahi zebala, nire autonomia sustatu, eta, klaro, a priori, bizitza guztirako geratu behar nintzen gurpildun aulki batean. Orduan esan zegoen, ziratik, jarriko dugu, benetan, gurpildun aulkian bizitza eroso bat iteko forma. Baina berak ezekien, existitzen zirela ume txikientzako gurpildun aulkiak espreski mientzat dinakoak. Eta, zegoen, olako trance moduko baten, ospitaletik urten zanean, klaro, ondeokan guztia esan zioten, bizitza guztiako izango zala hau, gatuko nintzela gurpildun aulkian betirako, eta irten zen ospitaletik olan trance moduko baten, eta parke baten, kasualitatez, ikusi zeban, ume txiki bat, gurpildun aulki txiki baten. Eta esan zeban, eski, hau nahi dut, jonendako, hau nahi dut. Eta junzan omian gana, bere ama hor zegoela ez dakize, eta bere amari galdetu zion, nun lortu dozue hau, nire, justo oin esan dezate, nire alaba galditu behar dela gurpildun aulkian eta behar dutolako bat, nun lortu dozue. Eta esan zion, gu justo lortu dugu beste bat berria, nahi dozue. Eta bueltatu zen ospitalera nire ama, gurpildun aulki txiki batekin, ja, naturalizatzen hasteko horrela izango zala nire bizitza. Ingenieritza nire mundu profesionalean lagadot, ja ez dut ite nolako ezer, baina urte askotan bai izan ditut ingenieritzako proiektuak, produktu diseinua eta abar.
Baina berez, marrazketa egon da gehiago nire bizitzan denbora guztian. Osea, ospitalean egonetik, zengo da ume batek, ezin dara mugitu, marraztu puzleakin eta pelikulak ikusi. Osea, daitzen neban orduan, hasieratik marrazteko gogoa edo beti aukidot, eta orduan hori izan da bai beti aukidot dana bizitzan, eta orain gehiago dedikatzen naiz bai hortara, eta hartzen dut marrazketa komediak izango ez dakit. Bai, alde batetik, izan dira krisi desberdinak, danak batera. 30 urteko krisia, nahiz eta goiz iritsi izan, baina iritsi izan hori izan, osea, zena biltzen ere bizitzakin. Estresautan ebala bai, aurreko lanean. Eta, justo nire aitak bebai minbizia detektatu zioten, izan zen super gogorra, 2 urte gora berekin, super gogorra izan zen, COVID-a bitartean gainera, imaginau, izan zen birikiko minbizi bat COVID garaian, klaro, gebazen danok, ezin ginen irten etxetik eze, osea, dana zen, eta gora bera pila batekin, da azkenean, hil zen, inzuan kesto metastazia eta ezin zen ezerrin, eta hil zen, eta zen eban, a ber. Zena bilitzen ere bizitzakin, nahi doana da, ez dakit, aldatu behar noan ere bizitza momentu hortan, eta gora bera guzti horiekin, lagan eban lehen gekagun enpresa, lagan eban ingenieritza mundua, eta ez dakit, komedia egiten orain. Zer dela eta hori izan da. Eta nahi dozu zure bizitzan, humore gehiago aukitzea. Orduan, nahi neban humorea moduren baten, nire bizitzan parte edo, behintzat, nahi neban egunerokotasunean, bai egotea humorea oso presente, eta hortara dedikatzea baino gauza hoberik. Eta orduan, holan alo loko, junintzan Bartzelonara itxera monologoak idazteko kurtso bat, beste ideia gehiagorik gabe, beti guztago izan jata stand-upa eta horrela, eta zain eban, probatzeko eta nire buruari baimena emateko hau itxeko, ingo dut kurtso bat, junintzan Bartzelonara kurtso motz bat itera. Bitartean bebai, binetak itxen hasi nintzen, eta marrazketa bebai humorerutz edo eramaten, eta kurtso hori da gero, probatu neban stand-upa, eta kasualitatez bebai, justo lan aukera bat irten zitzaidan gidoilari izateko programa, humorezko programa baten, eta orain horretara dedikatzen naiz. Bai, hori duela denbora desente ez dodala itxen, baina bai, gustatzen jaten pila bat marraztea begiak. Alde batetik erresa dalako, eta baina akuarelekin eta ez dakit kolore desberdinak erabiltzeko aukera baten dabelako, begiak badakate gizaki bezala kolore oso desberdinak, ez? Berdea bestela nondik ateratzen da. Eta begixak direlako gehien espresatzen duten gorputzeko partea. Osea, begi batzukin jabakizu pozik dagoen, triste dagoen, mesfidati edo pertsona honei lekaigo fatal. Osea, begi batzukin badakizu dana, eta gustatzen jaten. Klaro, hori txenoan duela 10 urte edo, hor hasi nintzen talde feminista baten, hasi ginen, hori izan pixka, nire hasiera feminista, ez dakit, militante hori, orduan nire militatzeko eta borrokatzeko forma edo, izan zen irudi bitartez, ilustrazio bitartez, eta hori saretan konpartitzen. Hori baldatzen joan da, bai nire estiloa, nire moduak eta nire mezuak aldatzen joan dira. Ontxe bertan, nahi dodana da, edo gustatzen zaidana da, gai baten inguruan beste modu baten hitz egitea. Igual, txorradak izan lehizke, baina izan lehizke gauza serioagoak eta gai serioagoak, baina beste begirada batetik, eta norbaiteri barrea sortzen badio, hobeto.
Ez que absurdoa gara. Osea, iten dugun gauzarik eneko oso altua super absurdoa da. Ohituta gauz, baina jartzen bazara benetan begiratzen eta ikusten, segatxik itxe ditugun gauza pila bat, ez dakar bat ere zentzurik. Orduan, eta ez bizitza oso komikoa da. Orduan, gustatzen jata hortikan tiratzea bai. Bai, izaleke. Bai behar batetik, ni bai behar neban igual hasiera baten nire burua bai gehiago formatu, gehiago jakiteko gogoakin eta informazio gehiago lortzeko gogoakin, eta bai, horregatik pedagogikoa bai, osea, bai, jendean ganeltzeko informazio bat. Egia da bai, hasiera baten sareetan eta leku guztietan ez dakit informazio gutxi, baina bai zeban militantzia gutxi eta presentzia gutxi mezu batzuena. Orain ja ez, orain ja super saturauta. Orduan, alde batetik ja, edo jata hainbeste interesatzen, edo ja saturauta mezu horiekin, edo, bueno, pues oin nahiago dut beste puntu batetik edo baitzagin gauzetaz. Ba, super raro iruditzen jata. Osea, claro, nik itzen dodan lana da nire etxian, flexo batekin, edo sofan botata, marrazki txorra batzu, gainera gero ez da deforme hauak, claro, gero hori jendeak esatea dala superguai, osea, ez dakit, izan jala superrarua, ze ez da sorkuntza prozesua, ez da kolektiboa, da guztiz nik itea etxian, edo ez denun baite, baina itea guztiz bakarrik, eta jendean gana heltzea superrarua da. Ba, karo, igual fase bakoitzean desberdinak, ez? Hasiera baten on akuarelekin eta etxen eman marrazkiak, akuarelista eta retratista desberdinak, Paula Bonet, Agnes Cecil, bueno, desberdinak. Eta on ja binetismora gehiago pasatu nahi zela, eta gustatzen zaizkit binetista desberdina bai, Fabita Banana, Sergi Moreso, ez dakit, Ricky Blanco, badauz, sareetan gainera jarraitzen nitsunan ni osan, niretzako referentak sareetan dauz, nahiz eta gero liburuak eta bai auki beraienak, bai, horiek izan dira, oraintxe bertan, niretzat horiek dira referente. Aldera bikaina. Zeratzen ez asko ez pentsatzen hortan. Osea, zeratzen ez orokorren ez pentsatzen egiten dudan gauzetan gehiegi. Ze bestela ez nema ningo. Osea, sartzen ez bukle baten, asko sobre pentsatzen egiten dudana, eta gero horrela eduzitzaren krisia, eta horregatxik lagan eman da izadana, eta hasi nintzen pixka zerotik gauzak desberdin nintzen. Así que, bueno, gehiagi blokeatzen ez naizen bitartean, ez dut gehiagi pentsauko hortan. Ba, hasiera-hasieratik, ze miren kuerdo esagutzen eban, batera ikasi genuen, eta hasiera-hasieratik sortu zanetik jarraitu dut ibilbidea, eta inkluso gauza batzutan kolaboratzeko aukera auki dugu, así que superposik. Ba, ingenuen bilera baten sarautzen bertan Inurriekin, eta barko elkarrizketetatik eta komentatutako danetik, eta pixkat gogotik bebai, nahi zutelako mezu punki hauak. Hortik atutako bidaietatik eta pixkat bueltatxo bat ematen atera zidan, eta bai. Ba, eman dezta, igual gai hontaz hitz egiten jarraitzeko gogoa. Bebai, iruditzen jata super importantea eta super politxa sortzea horlako sare bat, eta eukitzea nora jo holako zerbait gertatzen zaigunean, osea, bai guri edo inguruko eri edo lo que sea. Eta, arro, bai horren parte txiki bat izateaz. Gainera, drama da, komedia da drama gehi denbora, baina gainera gero ez da drama handiagoa denbora gutxi hautan bebai balio dizu, osea, eta minbiziak nik uste asko ikusten dela, ze justo zu pairatzen zauzen momentuan, eta justo drama handiena dakasun momentuan, edozein txorra da, itxe maizu grazia, itxe izu grazia pila bat. Orduan, bai da,
pues bai da sendagarri bat, edo bai da bintzat laguntzen da bena eramaten, eta drama oso handian zauzenean, pues, komedia bai handiagoa da. Bantxo bertan dator kolekzio berria, kamiseta berriak, eta oingoz proiektu berria hori da. Datorren kolekzio berria, eta pertsonalki oraintxe bertan ez dakat proiektu ambiziosorik esku artean, eta etortzen dana, ez dakit. Gauzak behar dira. Ez que jartzen bazara oso ondo egiten gauzak ez da zuziten. Osea, jarri ditzen, gaizki baldin badau, ez que berdin dio. Osea, bintzat indozu, eta bintzat zerbait aterako da. Seguro, ontatiko bai zerbait aterako da. Eta, pues hori, hasi zinaten be bai, jakin gabe oso ondo, nun sartzen zinaten, eta hau, derrepente, bihurtu da gauza bat superra handia, eta segurazki, jakingo batzen duten hasieratik ze movida zen, igual ez zinaten sartuko. Orduan, hau ez jakitea. Ignorantzia oso nada sormenerako.